Arratsaldeon. Eskerrik asko Javi, Greta, Alberto, lagun eta entzule guztioi. Ta, ufa, bueno, hasteko irakurriko dut prestatu dudan olerki bat zubiari eskenia. Decía que voy a leer un poema que he preparado para que es sobre el puente, ¿no? El puente colgante. Beti, ¿esto se escucha? ¿Se... Hola, muchito, ¿no? Beti, esan hoy diogu, hemen ondoan dugun gizandiari, el puente colgante de Bilbao. Txarto esan da, argi dagoenez. Bilbotarren arropuzkeria baizik ez da. Eta barkatu. Bere benetako izena Bizkaia zubia da. Puente Bizkaia. Bizkaiko Getxo eta Portugalete herriak lotzen dituenekoa. Puente hitza ez zen gaztelaniaz existitzen, erromatarrek euren latiniz eta euren arkitektoez sortu zuten arte. Pons Pontis delakoa. Aldiz, euskarak bazuen hitzeatza hori adierazteko. Itxura eta tamaina bereziko zubi hau, Portugaletekoa orain, euskararen beraren lurraldean kokatua izango zela jakin aurretik. Zubi, zurezko ibia alegia. Zura burdina ez du axola, zubiak azken batean batzeko sortu dira, eta halakoa da hemengo kasua, baina batzuetan tamalez, banatzeko zerez eraikitakoak badaude ere. Horrexegatik, atomizazio bortitzenean murgilduak, halako geldiunean eskertzen da. Itxas adarrean gainean esekita. Atzera begiratu alizateko, non iragana kolorez jantzen den. Eta aurrera begiratzeko ere, zubia zeharkatzen ari garela. Arrotasunez aitortu alizateko bada, beste ertzean zaindungun hori bera dela, hain zuzen eren, pertsona, egoera edo lekua, zubi hau ondare bihurtzen duena. Siempre acabamos dirigiéndonos a este gigante, como el puente colgante de Bilbao. Algo que es incorrecto y fruto de la fanfarronería propia de Bilbao. Pido perdón. Su verdadero nombre es Puente Bizkaia, pues une los pueblos vizcaínos de Getxo y Portugalete. La palabra puente no existía en castellano hasta que los romanos la crearon con su latín y sus arquitectos, Pons Pontis. Por el contrario, el euskera ya contaba con un término concreto, mucho antes de conocer que este puente de aspecto y dimensiones especiales, ahora de Portugalete, iba a estar situado en la tierra del euskera, zubi, vado de madera. Pero madera, hierro, ¿qué más da? Los puentes se construyen para unir, como es el caso. Pero por desgracia hay otros que se alzan para dividir. Por eso, imbuidas como vivimos en esta violenta atomización, se agradece un respiro como este, colgadas sobre la ría, para poder mirar hacia atrás donde el pasado se viste de colores, y para poder también mirar hacia adelante mientras cruzamos el puente, y poder confesar con orgullo que aquello que nos espera en la otra orilla, persona, situación o lugar, es lo que convierte, sin duda, a este puente en patrimonio. Kontzertu erdian. Hitz bat ere ez, bakarrik isiltasuna, eta huts horretan susmorik gozoena, maite zaitu dalakoa. Bueno, nik idazterakoan, ba bueno, gai desberdinak jorratzen baditut ere, askotan hizkuntzei buruz hitz egiten dut edo idazten dut. Ze bueno, hizkuntzek arduratzen naute, ez bakarrik euskera, bestelako hizkuntzak. Ja, bueno, orain euskarari buruz hitz egingo dut.
batzutan. Fraude bat nintzela pentsatu izan dut nire buruaz. Enintzela duin nahiko euskal berbak, paperari heltzeko. Edo heldutakoan itotzen duen soka baten moduko, hariko omen zirela, haiek, hitzak, paperaren lepoen guruan. Eta zer dira, forma amorfoak, eterioak, amesteko eginak, zertarako bestela. Aho barruan, posible gertatzen bada aparentemente ate, sume bat, kabitzea. Bakatu berriro egin dut, erdarakaden zama daramat minganean. Batzutan, fraude bat nintzela pentsatu izan dut nire burua. Nire burmuina, etxe okupatu bata. Ausoko ditut bertan Cervantes eta Oienar. Aurrez aurre eta piso afektibo berdinekoak, biak. Batzutan, banan-banan jarduten dira. Baina zenbaitetan liskar zakonak suertatzen zaizkie eskailu buruan. Eta nik ezin ditut kanpora bota, enuk inoiz utziko kukutzaren bezalako sekuelak burua orbaine zapaintzen. Arranopola, hau alda elebitasuna? Akaso diglosia irautzailea, inguru oztopatzailearen aurka altxatua? Zer dut hemengoian? Zer dut dolarrean? Badirudi biderdian zulotze bat zabaldu zaidala, ala beharrez, oreka aurkitu nahian. Mundu bi musukatzen dira nire aho barrunean. Tabakerako pipa erre beharrean bertsoak jaiotzen zaizkit, esne hortzak egon ziren ondoko hobien artean. Ez dakit benetan, puztu ditudan masaiak estutuz, listua ala tinta aterako zaidan. Batzutan, fraude bat zela pentsatu izan dut nire euskara, baina bera izan da nigan, konfiantza osoa izan duen bakarra. Eskerrik asko. Hau deitzen da usadio zaharrak, viejas costumbres. Esatea, berdin edatea. Nire ahotik ateratzen diren errimak irentzi, igurtzi, zure belarrietatik berago zabaltzen den larru azalean. Ni naiz jainkosa, olerki guztien sorburu arrotza. Aginka egin nahi, tori, hemen duzu zuretzeko aragia. Amets mamia, oinak espaloitik aska ditzasun. Egunerokotasunaren gatibu izateari uzteko. Men egiteari uzteko, urratzeko, urriki, urrian espada beste dozein urtarotan. Urpean, uretan, sakon-sakonetan, usadio zaharrek, bakean, laga saitzatela. Eta horrengo poema, gaztelaniaz dago idatzita, baina titula da euskeraz, eme hizkuntza. Digo que el siguiente poema es en castellano, pero el título se llama Eme hizkuntza, que es un poco un juego de palabras entre ama hizkuntza, que es lengua materna, y eme hizkuntza, que sería lengua de mujer. Hay una tierra inexplorada, muy, muy cerca del corazón, pasando el ventrículo más al fondo, cosidas impuntadas a mis genes de ser humano que soy. Las palabras son sonidos que decir no dicen nada. Es más bien cuestión de autoridad, o eso me quisieron tatuar en la punta de mi lengua. Nada más me atreví a hablar, a pensar, y que de cuerpos femeninos solo pecado y desobediencia se pueden heredar, fue de las primeras leyes hechas vino que me tuve que tragar. En las membranas de mi pecho sufrí la intolerancia de esas voces hechas de infierno que me quisieron adoctrinar. Ezegin berriz euskeraz,
Tu futuro es cocinar. Ama Virginia Santísima, Garbía, Etaisilla. Pero los montes custodios de intelecto y pasión protegían otro credo, una nueva concepción. Es el vientre el hogar propio, es la madre naturaleza, es la madre que nos parió, es la parte castigada, es la tierra que renació. Y desde entonces he comprendido que no es lastre mi condición, no soy esclava de ideologías, pues la que quieres que sea, no lo soy. En las batallas no hay ganadores, únicamente consecuencias y sin razón. En mi tierra, la mujer tiene lengua, ojos, nariz y lengua, que hablan de corazón. Es un descuido querer ahogarla y con ella matar la tradición. Es que me casco, muchas gracias. Ya bukatzeko eta bueno, momentuan Txilen gertatzen ari denaren harira eta gainera ospatzen ari garela orain hizkuntza indigenen nazioarteko urtea, ba Mapuches badago, taña Mapuchea da Txilen hitz egiten den hizkuntzetako bat. Mapuches badago errefrau bat eta dio: Kinen meu zengu tamlei neuen. Hau da, elkartasunak indarra dakar. Decía ya, para terminar mi intervención, que en relación con lo que está sucediendo ahora en Chile, junto con el Año Internacional de las Lenguas Indígenas que estamos celebrando, hay un refrán en mapuche, que el mapuche es una de las lenguas, una de las tantas lenguas que se hablan en Chile, un refrán que dice que la unión hace la fuerza. Kiñe meu zengu tamlei neuen. Y quería que, aunque mal pronunciado, seguramente las lenguas indígenas también tuvieran su espacio en este encuentro, porque miles de lenguas se pierden al año y con ellas miles de culturas, miles de identidades y miles de oportunidades de conocer mejor el mundo y de conocernos y de entendernos a nosotras mismas. Entonces, a ver si empezamos a ser menos cafres y a entender y aprender que en la diversidad está la riqueza y no el peligro, ¿no? Que unidas somos más. Sakurrak elkartzen badira, otsoak urrutira. Muchas gracias. Gracias.